Izango da, korrikan atea, eta hemen ezkerrako piztrekonkaki, gora, bale? Zutik gatu bat da! Bale, hor dizera. Nola, bartxo? Batxingo da. Ingo geha? Bale? Hori izango da lehenengo saltoa. Eta gero ingo dugu besta bat, bizkarra zerortzeko, bale? Eta bizkarra zerortzeko izango da, berdinen, korrika berdin ingo dugu, hanka igualakin saltoko dugu, eta gero ingo dugu bizkarra zeroriko txokotara. Salto ikara. Horrela. Bale? Eta ezkerrak zeatenak, hau da eskubik zeatenantzako saltoa. Ezkerrak zeatenantzat, ingo da berdine baina alde honetatik. Bale? Eta saltauko da, hor, ezkerrekoak egin saltau partez eskubikoekin. Ezkerri bada hemen? Bueno, bajarri atentzio pixkan ezkerrak zuen. Ingo ez berdine, horrik hemen ditu, Bale? Eta bizkarre salto ineko, berdine. Horrik ajun, eta eskubikoak ekin, salto eta gora. Bale? Bueno, ba. Aita Ikarragirre eta... Zeramako etu bianea, txuri. Venga, venga. Korrik hasi eta salto inebe. Venga, venga. Vale, oso, oso nahi noan? Bidezu eskubikoki, inbarda ezkerrak izan. Vale, oso ondo. Vale. Oso ondo. Paco, cuando entrenas hay que ir. Paco, cuando... Ya está, Paco. Venga, vamos. Venga, ahora. Hola, hau egitea, dungo da, hola
tapando. ¡Apa, Iñaki! ¡Hondo! ¡Hora! Hiru hogei. Ondo, oso ondo. Ondo. ¿Por qué no me superas?